Kaixo, nere izena Marina Ostolaza da, 21 urte ditut eta Donostikoa naiz, Donostin jaioa, baina orain Bilbon bizi naiz. Eta, bueno, nire bizitzari buruz, ba, beti gustatu zait antzerkia egitea, baina ez dut inoiz proiektu bat egin, eta orain ba, goazen tokatu zait, orduan oso pozik nago, eta proiektua hasteko prest nago. Goazeneko 10. denboraldi honetan, Noaren papera egingo dut, eta, bueno, Noari buruz, era, pertsona alaia, oso lagun ona eta lagun leiala da, baina batzutan ba, arazoak dituenean edo ba, berarentzat gordetzen ditu, eta baina horrela erakutsiko diguz bere indarra eta ze nolako pertsona indartsua den. Eta, bukatzeko, ba, Noa eta Marinari buruz gehiago jakin nahi bazue, ba, goazen ikusi beharko duzue. Agur!